Kaixo egunon, ikasleok, gaur ikasiko dugu nola lertzen den funtzio lineal bat edo zuzen bat, grafiko batetik abiatuta. Lehenengo adibidean ikusten dezute zuzen bat. Orduan, bere ekuazioa lortzeko egin behar deguna beti da 2 puntu hartu zuzen honetan. Zuentzat argiak diren 2 puntu. Hemen ikusten da, daukagula, ikusten badezute, puntu hau izango dela 2-3 puntua, bai? Deituko diogu A, 2-3 puntua, bai? Eta puntu hau hartuko dugu ere bai. Puntu hau da bat. Deituko diogu B, eta izango da bat. Bai? Orduan, zuzen honen pendientea kalkulatuko dugu lehenengo gauza. Bai? Hau da, baldin baditugu 2 puntua eta baldin baditugu B puntua, bat, bai? Honi daituko diogu isa bat. Honi deituko diogu isa bi. Honi deituko diogu I bat. Eta honi deituko diogu I bi. Bai? Orduan orain bakarrik kalkulatu behar duzute M izkia. Eta formula hau ikasi behar duzute. Oso horreza da egitea kenketa I2 ken I bat, bai, I2 ken I bat, eta behian da isa 2 ken isa bat. Bai? Orduan orain egin behar dezutena da ordezkatu. I2 da bat, ken I bat. I bat da 3, pues jarriko dugu 3. Hau da, bat ken 3 goian. Eta behian izango da isa 2 ken isa bat. Hau da, bat ken isa bat dela 2. Bai? Hau da, bat ken 2 behian. Bai? Egiten dugu hemen. Bat ken 3 da minus 2. Eta bat ken 2 da minus bat. Bai? Minus 2 zati minus bat da 2. Bai? Hau da malda. Zuzenaren malda edo pendientea. Esan genuenez, malda positiboa denez, pues, ikusten da goraka doala. Bai? Bueno, orain kalkulatuko dugu N balioa. Hau da, I ardatza nun mozten duen. Horretarako formula hau ikasi behar dezute ere bai. Eta oso erreza da ere bai. Eta honakoa da. I bat ken M isa azpi bat. Bai? Pues egin behar dezutena da ordezkatu balioak. Zein da I bat? 3. Ordezkatu 3. Ken. Zein da M? 2. Jarriko dugu 2. Zein da isa bat? Pues da 2. Bai? Ordezkatu. 3 ken 2 bider 2, 4. Orduan hau da minus bat. Bai? Hau da jatorriko ordenatua. Ordenatua. Vale? Bueno, pues lortu dugu ja zuzenaren ekuazioa. Eta honakoa da. Jarri behar dugu 2 honengatik, gero isa bat, eta bukatzeko minus bat zenbakia. Hau da,
grafiko honetan dagoen zuzen horren ekuazioa. Bi parametro hauek erabilita, erdian jartzen dezute isa, eta bukatu da. Bai? Bigarren adibide honetan, gauza bera egingo zenukete, hau da, hartuko genuk adibidez puntutxo hau, deituko dioguna A, eta bere parametroak dira, ikusten badezute bat minus bi, eta hemen, hartuko dugu adibidez, hau adibidez, puntutxo hau argi dagoena, daituko diogu B, eta hori da, vamos a ver, izango da, minus bat, bi, orduan minus bat, bi parametroak, bai? Gauza bera ingo nuke, A parametroa da, A puntua barkatu da bat minus bi, eta B da minus bat bi. Orduan egin behar dugu gauza bera. Lehenengo gauza, kalkulatu M, formularekin, izabi barkatu ibi ken i bat, zati izabi ken isa bat. Bai? Hau da i, barkatu, hau da i. Ibi ken i bat, izabi ken isa bat. Bueno, pues, zein da ibi hemen? Da bi, bai? Hau da ibi, bai? Zein da i bat? Hau. Orduan, ken eta hemen kontu zen eta negatiboa da, orduan parentesiak sartu beharko genituzke, orduan minus bi, zati, eta hemen da izabi, minus bat, hau da izabi, gogoratu, eta izaba da hau, hemen jarriko dugu, ken, izabat, bat, bai? Bi, minus eta minus plus, bi plus bi, eta minus bat, ken bat, minus bi. Lau, zati, minus bi, dela, minus bi. Orduan hau da, m-ren balioa. M da minus bi. Bai? Eta n, beti bezala, i bat, hau ere gogoratu, ikasi behar dezute, bi formula hauek, barkatu, m isa bat, beti, i bat, ken m isa bat, i bat zein da, minus bi, ken m zein da, hemen ikusten badezute, minus bi, negatiboa denez, kontuz, horrela, eta isa bat, sartzen badezute da, kasu honetan da, bat, bider bat, eta honek ematen digu, minus bi, eta hemen minus eta minus plus, bi bider bat, bi, eta da, 0. Bueno, pues ya daukagu, zuzen honen ekuazioa, eta zuzen honen ekuazioa da, gogoratu bi zenbaki hauek lortu, m eta n ordezkatu, eta funtzioa izango litzateke, i berdin, minus bi isa gehi 0. Bai, gogoratu jarri barituzula bi zenbaki hauek eta erdian isa. Zeroa nola den 0, nahi baizute hau kendu daiteke bukaeran. Baina, bueno, horrela lortzen dugu grafikotik funtzio lineal baten ekuazioa, edo zuzen baten ekuazioa.